hitza dugu hizkuntza batean esan nahia duen formarik txikiena. Baina Mikel Laboak berak kanta batean adierazi zuen bezala, hitzek bizirik egon behar dute hizkuntzak iraun dezan. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela galdu. Horixe bera da gaurko hitza blogak euskararekin egunez egun egindako lana, eta aurten ekimenak 3 urte ospatzen ditu. Bidean oso gauza kuriosoak gertatu zaizkigu. Adibidez, gure jarraitzaile batek edo Estatu Batuetan bizizanak retuiteatu egiten zuen egunero hitza, euskarazko hitza japonieraz. Eta ematen zuen euskarazko bertsioa eta japonierazkoa. Eta horrela egon zen urtebetez edo. Eta dena den niri anekdota politena iruditzen zait jendeak parte hartzea. Gauzak horrela eta euskara sarean edatzeko ahalegin horretan parte hartu duten banakako guztien esfortzua eskertzeko, gaurko hitzak topaketa bat antolatu dut Donostiako Doka antzokian. Neri gustatzen zaizkit eta beti esaten dut galdetzen didatenean gauza txikia gustatzen zaizkitela eta gauza txikiekin gauza handiak lor daitezkela. Eta ez da gauza handia lortu duguna, baina bai adibidez gaur bezala jendeari eskaintzea, etorriko zea parte hartuko duzu eta zaldeantzari gabe bai, hori niri gauza handia iruditzen zait. Bertan, euskal kulturaren alde lanean aritzen diren hainbat pertsona entzutetzu ikusteko aukera izan dugu. Bakoitzak hitz bat aukeratu eta ildo horretatik abiatuz performance bat burutu du bere disiplinan, blogak 3 urte hauetan egindako ibilbidea irudikatzeko. Gaurko hitza beraz? Gaurko hitza eta pentsatutakoa izan da botitu, elkartu eta nahastu baita da, horren iparraldeko hitz bada, eta iruditu zait gaurko hitzerako eta gaurko egunerako oso aproposa.